baratxu batzuk egongo direz, horre zango da nasketa ekologiko kulturala, eta gero bolta kulturatu bat egingo da, Erreka bazterretik agertuko gara, seguramente, ikusiko zuen gaur egungo basogintzak kudeaketaren ondorioak ere ikusi behar direz, eta komenteko apur bat hori, lursailan inguruen eta bai, zelan heldu ginen lursail honetara eta gauza izan zen, gu batez behazikera baten, basoz elkarte moduen egon ginen egiten, apur bat kontzientzia piztearena eta italdizek eta ez horren beste gu lortzie lurrak, baizik eta jendea indezala euren kabuz, edo saiatzea, ideia apur bat aldatzen, basogintzan inguruen. Eta halako baten, Albize, eta musikeko auzo baten, egon ginen udal zeretaz, eta justu izan zen, nahi gendula terrenoak erosi, ez gendula lortzen, justo iltzartuta geneukala bera atzera joan zen, eta, eurekin jesarri ginen, eta udalak berak eskainizkun publikoa dituen hainbat partzela. Egitea, Tantaiko ekaz batera hitzarmena iruki bat da, musikako udala, Tantai eta basoz elkartien. Tantaik dekona da, hori teknikoa, ez da, aholkularitza teknikoa. Eta eurekaz ikusten hau, ikusten nuna hori, justo pista algoetan dauzen arbolak direz, politenak, zabalenak, gero Banetari dago, baina beste baten. Bai. Eta gero barrukaldean ikusten dugu zen pinuek, igual, finagoak direz, igual balolek egitziagokoak. Gure plana, hemen partzelan egitzeko transformazio zera horretan, izango zen, pista bakarrik erabili makinak sartzeko, pista alboan dauzen bor edo zuhaitza handi horiek atara, bertotik atara aldan dirue, bertan sartu berriz, proiektu honetan sartu berriz, garbiketak egiteko eta landaketa berri horiek egiteko. Hauia beste bada, garbiketak euki deuen zail bat da, igual, arbolak danak uniformeagoak edo ikusten dira, eta hori, gure partzela egiten duena da luzeran gorantza, bai? Eta hori, bai? Eskumako aldean, garbasa bat dagoela. Bai. Hori nire izan zen. Hori baino dena, hori, ez dakit. Bai. Gaur ezkara bakarrik hiru, arte zaharraren azpian leike, kuadrillan bat kabidun, urte sasoian gerizpetzua dela ederto dakigun, baina kimatu berria dago, ta terpeak utz egin digu. Ia ez jakun gero etortzen, euri honetatik txingorra, begirada bat botatzea da, ia derrigorra. Aterpe barik egonagatik, ondo betetzen dauzorra. Arbola gitxik eukiko baitau, tamainontako enborra. Bale,
igon garen terreno horretatik, lagapen hori eitetik aparte, elkarteko beste proiektuak, da bebai, kontserbazio basoak bultzatzea bebai, ezta? Eta batez ere bultzatzea, kontzientzia pizteko inguruen. Eta orduan ikusten duzuna honen teiatuen atzeko partien, hori utzune bat zelan ikusten da, nor goizen olan eukaliptari bat ikusten da, etor pinadi txikitxo bat olan isla bate moduen. Utzune hori, hor 6 hektarea erosi ziren, 2023 urtien. Eta prozesua izan zen, crowdfunding kanpaina bat zabaltzie pentsau zen, eta honintzai, bertoko izen da eta Peio Bilbao hori laguntasun eskatu jaken, apurrat laguntzeko bultzatzen kanpaina. Eta, aurrera iban, Peio Bilbao gainera urte horretan turren parte hartzen egon zanien, beren kide baten omenez, Ibana izan zen, beren atzetik geratzen zen zikliza bakoitzeko, euro bat bideratu proiektura. Eta, izan zen modu bat apur bat zabaltzeko, eta, lortu genuen dirue, terrenotxo hori erosteko. Datu asko joan ingo jatez gutxu. Hau da musika dorretxi, musikatarren dorretxi esaten dugu askotan, baina ez da oso reala, hau berez izan eraiki bizitzen zileko moduen. Hau berez, batez dut bandoen arteko gerrari begirakoa da. Musikatarrak musikera, musikatarrak musikera berez Gipuzkoatik heldu ziren, Goierritik, eta lehenengo bizitokizen musiken ez zeben hemen egin. Egin bien, oka bajatzen basako zio kurbetan, ikusten oso jausten dago etxe bat, teilatu barik, hori da lehenengo, ezagutzen dugun lehenengo euren etxire, hor agertzen dauden eskuduan, lehenengo aldiz. Gero, bandoan arteko gerrak eta hasten direnien, segaitik egiten dabe hemen dorretxi, hemen gaur egun esteko zentzurik, baina indala 500 urte, honek azalpen bat eukan eta da, Larrabetzutik bajatzen zen errege bidie eta Arabar Errioxatik etorren Ardota Arrainun bidie hemendik kontroletan ziren. Orduan, garai horretako komertziorako eta puntu estrategikoa zen. Liburu aurkezpen bat, ezta? Zuaitze bizitza eskultua liburu aurkeztuko duzue. Gure hizkuntzara euskarara itzuli daben Maiderrek eta Patxi. Mendeko guztu gurekin, eskerrik asko etortziarren, konbidapena hartu eta alegin hau jarrenan etortziarren. Maider Etxebarria Kaiturri, biologian doktorea da. Lanbidez biologian, geologian eta ingurumen zientzietan irakaslea. UEUko kidea eta euskararen aldeko militatea. Gero Patxi Larrinoan zabeko gure bai, filologoa eta lanbidez euskara irakaslea institutu baten. Bere pasio nagusizek euskara eta natura dira esan eta bi pasiorik inguruko 11 taldetan jardunera bera. Nik azken egoz, pateak euskara zen zerketor buru belarrik. Eta besterik barik, eurekin izte zaitu bat. Zuaitzai eta bastoien alde eskultu horren inguruko liburu interesgarri honen nori garrakoak, paseko. Denbora larri gabiz eta burrete laguntzen saiatuko gara. Gero, ohartu bat, erretiku liburuaren itzultzailea gara. Liburua itzuli dugu, baina ez dugu idatzi, hau da. Edukia mamia Peterrena da, eta itzulpenen ardura hori bai gurea da. Seguru goz hemen, Zuaitzen eta basoen inguruan gu baino gehiago dakien jentia dauela. Orduan edozen momentutan bezez parte hartu, edo esan, edo zuzendu, edo nahi dozen. Bai, ez gara espezialistak gai honetan.